unkigarri honen ostean, orain bai, Izaro, iritsi zaigula, sari banaketarako garaia. Eta sari banaketari heltzeko ordu honetan, badakizue sari hainbat izaten direla, bukatu noski 3., 2. eta aurreneko sariekin amaituko dugu, baina horren aurretik badira beste sari batzuk. Esate baterako gaur hemen Fandango eta Arin-Arinaren artean geuk dantzarien jantziei buruzko informazioak helarazi dizkizuegu, hasieran ere aipatu dizuegu, jantziak epaitzeko epaimaikide bat ere hortxe izan dela, bat dantzarien jantzi horien inguruko sariare badugu, eta sari honek, hain justu ere, 200 euroko dirusaria dauka, eta sari banatzen, kasu honetan, Kutxabanken izenean Sonia Hernandez izango dugu. Eta nor den sari honen irabaztea? Jantzien irabazlea? Jaun Andreok, arditzagun txalo bero batez, Ibai Jimenez eta Iratxe Lizarburu, Zaldibia eta Ibarrako dantzariak. Hortxe ari dira ba, esan bezalaxe, jantzirik dotorenaren saria jasatzen. 200 eurotako dirusaria izuzen ere, zorionak Ibai eta Iratxe. Eta jarrai dezagun sariekin. Guillermo Areizaga saria izango da urrena banatuko duguna. Badakizue, dantza txapelketa honetako sortzaile izan zela Guillermo Areizaga, sustatzailea ere bai, eta haren izenaren omenez, lehenengo aldiz parte hartu eta ongien sailkatu dinenarentzako izaten da sari hau, Mantala eta Gerrikoa. Saria ematen, Guillermo zenaren semea Mikel Areizaga, eta bera laguntzen Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea den Xabier Mendizabal izango ditugu. Guillermo Areizaga saria esan bezala, lehen aldiz parte hartu eta hobekien sailkatu den bikotearentzako, zeintzuk izan diren, Joritz Galarraga eta Laura Olaizola, azpeitiarrak. Hementxe datoz, korrika batean, zoriona bikote. Guillermo Areizaga saria, esan bezala, Joritz Galarraga eta Laura Olaizolarentzat. Lehen aldiz lehiaketan parte hartu eta ongien sailkatu den bikotea da, bikote azpeitiarra. Haze etorkizun hau den bikote honek, Izaro? Bai, nik uste ikusiko ditugula, holtza honen gainean, behin eta berriz. Alaxe irudi neuri ere, hortxe ikusten duzue, Xabier Mendizabalen eskutik gerriko hori jartzen, gerriku fina dauka, gerri fina dauka eta buelta askoman beharrekoa. Hortxe dira ba. Zoriona bikote. Azpeititik etorritako dantzariak. Eta sari banaketa honekin aurrera jarraitu behar dugu, eta orain bai. 3 aurrenekoen artean zein sailkatu diren jakin behar dugu. Eta noski, normala da bezalaxe eta ohiturari jarraituz, 3. sariaren irabazlea zein izan den jakingo dugu oraintxe. 400 euro oroigarria eta guztion txaloak, udal zinegotzia den Asier Alustizaren eskutik jasoko dituzen sari hauek, norentzat, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxagarentzat, azpeitiarrak dira hauek ere, zatozte mesedez. 3. sari honen irabazleak hementxe ditugu, Asier Alustiza udal zinegotziaren eskutik jasotzen ari dira. Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga azpeitiarrak. 3. saria. Behon daizuela bioi. Eta 3. saritik, 2. gora, 500 euro eta oroigarria dituen saria. Saria ematen, kulturako udal zinegotzia den Karmele Arruabarrena dugu, eta 2. saria irabazi dutenak, Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Txalo bero bat, hementxe datozkigu, Santurtzi eta Leioako dantzariak, iazko irabazleak izan zirenak, 2013ko 37. edizioko irabazleak, aurten 2. saria eskuratuta, hortxe ditugu, irrifarra otan dutela. Txalo bat bientzat.
Eta Bikote, geldi holtza gainean. Geldi hortxe. Badakizue zuek iaz jasotzen dutelako, eta zuek guztiok ere bai, probintzi bakoitzetik ongien sailkatu den bikoteak bere saria ere izaten duela, foru aldundiak, probintzi horretako foru aldundiak emandakoa, aurtengo edizio honetan, 10 bikote horietatik Bizkaitar bakarrak zeuok zineten, beraz, zeuontzat izango da Bizkaiko foru aldundiaren Bizkaiko dantzaririk onenen saria. Oroigarria, Bizkaiko bikote parte hartzailerik ongien salkatu denari, aurtengo honetan, Idoia Lopetegi udal zinegotziak emango dizue, Lei Lander Campos eta Aizea Ormaetxea, txalo bero bat, mesedez, zuentzat. Hortxe, Bizkaiko foru aldundiaren saria, ongi merezitako saria, eta bigarrengo sailkatu izan direnaren saria. Ba, Jaun Andreok, Itzaro, Jaun Andreok, ikusentzule guztiok, iritsi da. Gaurko momenturik magikoena. Irabazlea, 2014 honetako 38. edizioko Euskal Herriko Dantza Txapelketako irabazlea, norden jakin behar dugu oraintxe bertan. Aurten, ikusiko zen duten bezalaxe, goi mailako dantzariak izan ditugu, guztiek duten onena eman dute, eta alafede gaur hemen dantza saio ikusgarria izan dugu. Baina, saria, bikote bakarrak dauka eramatea, eta aurtengo honetan, hauesek izan dira irabazleak. Bion artean esango dugu? Bion artean esango dugu. Jaun Andreok, aurtengo irabazleak, Amets Amubieta eta Maialen Aldalur. Azpeitiarrak ditugu, aurtengo irabazleak, antxe datoz, euren kiden zoriona eta alaitasuna jasoz, befonde izuela. Amets Amubieta eta Maialen Aldalur, Euskal Herriko 38. Dantza Txapelketako irabazleak. Eroski bidaiak 4 bidai oparitzen ditu, saria ematen udal zinegotzia den Asier Alustiza. Aupa Asier. Bueno, sari asko dituzue bikote, beraz, prestatu musuak emateko eta eskuak ere ondo kargatzeko. Bai, hori lehendabiziko saria, eroski bidaiakena, 4 bidaia, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko garaikurra ere bai, bertako presidente den Xavier Mendizabalen eskutik hortxe trofeo hori, garaikur hori. Xavier Mendizabalek esan bezalaxe, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko presidente denaren eskutik. Josean Muñoz, Euskal Jaurlaritzako Kultura Sailburuordeak emango dizue 700 euroko dirusaria eta oroigarria. Hortxe, ongi merezitako saria, oroigarria eta 700 eurotako dirusaria. Hortxe, Josean Muñozen eskutik sailburu ordearen, Eusko Jaurlaritzako Kultura sailburu ordearen eskutik. Hortxe, hola, lurrean utzi saria, bestela ez duzu tokirik izango gehiago biltzeko eta. Noski, txapeldunak hauexai ditugu eta sariak jasotzen jarraitu behar dute. Txapeldunak gira eta noski, txapeldun izanik, txapela eta lepokori gabe zinba joan hemendik. Eta sari hori, Eluska Gerriko Segurako alkateak emango die, hortxe, txapela, Ametsi buruan jarri diona, eta lepokoa ere hortxe ari zaizkio jartzen. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere ematen du Gipuzkoar bikote ongien sailkatu denari saria eta noski nola ez zuek zarete, baina ez eman bizkarra publikoari. Begiratu aurrera merezi duzu eta horixe bai. Saria ematen kulturako zuzendaria den Garazi López de Etxezarreta, hortxe Gipuzkoako Foru Aldundiak ongi merezita zuei ematen dizuen saria.
Hori ere aurrean utzi, bestela nahiko komeri izango duzu eta. Eta gaur, gau berezi honetako azken saria jaso behar duzue. Lehen aipatu dugu, Nestor Basterretxe eskulturgile haundia, Beronen eskultura jasoko duzue bere semearen eskutik, Jonan Basterretxearen eskutik. Hortxe aurtengo irabazleen saria Nestor Basterretxearen eskultura bere seme den Jonan Basterretxearen eskutik. Tira, bikote, zuena dantza egitea da, baina ez zarete hemendi joango noski guri hitz batzuk esan gabe. Bueno, amets, horrendik aizea botatzen du, uf, egin ez da maki, azkeneko, 2 minutu daramatzazu saria jasotzen ez da. Bueno, nola sentitzen da bat hainbeste, pentsatzen dut hainbeste sakrifikatu ondoren, hainbeste ordu dantzan, ensaiatzen pasatu ondoren, hainbeste urtetan, eta hola, dagoeneko buruan, soinean, Euskal Herriko txapelduna zeanaren seinale daramazunean. Ez dakit, hendik ezin siniztu, eta ez dakit itzik esplikatzeko, guztua, oso guztua, eta... Nori dedikatzen zaiolako momentuan saria? Horrelakoak esaten dira, ez? Bueno, hona etorri zaten da noi, gure irakaslik ezin izendu etorri, baina behantzate bai, eta animatzen ontzaten guztioi, da eskertzea, eta... Eta gurasoi. Baita, gurasoi ere bai, asko. Hori esek, ametsen hitzak, baina izaro, alboan dudan Maialen Aldarlur ere, noski, zu ez zara hemendik joango guri txapeldun zaren aldetik hitz batzuk esan gabe, begitan malkoak ere ikusten dizkizut, zer sentitzen daulako momentu batean, Maialen? Poza, ez dakit, ez da hitzik ametxek esan du bezala, hau da, gehiena lortu laikena, gehiena espero dana, eta poza, kristona. Bueno, izaro, nik uste hauek gaur hemen bereien adierazpide nagusia dantzan egitea izan dela, eta dantzan jarri behar ditugu, geure agurrarekin, geure zorionarekin batera, eta noski, zeu guztioi ere, gure eskerrik beroen eman behar dizuegu, gaur hemen seguran bildu zareten guztioi, eta Euskal Telebista bidez, geure saio hau jarraitu duzuen guztioi ere. Jaun Andreok, 38. Euskal Herriko dantza sueltoko txapeldunekin utziko zaituztegu. Zuena da hitza, zuena da holtza, beraz, aurrera. Aurrera, bikote, eta zorionak.